Argiaren podcasta. Egon harria, lurari entzuten dion saioa. Ongi etorri denoi, egon harria saioko bigarren denboraldiko saio berri honetara. Eta gaurkoan garrazkiak izango ditugu izketa gai. Izan ere, bueno, etxe ondoan garrazkiak edukitzeak, joko asko eman dezake etxeko bertako elikadura autonomian nola baita esateko, fruituen aukeraketa asko zabaltzen da, noiz eta fruitu gutxien dagoen garaian, neguan batez ere. Eta bestalde, baserriko ekoizpenari edo begiratuko badiogu, produkzioa zabaltze aldera, ba bueno, hor ere egon daitezke beste aukera batzuk, barietate gehiago, dibertsuagoak izatekoak. Tira, aukera bezala, gaur-gaurko asko ezagutzen ez dugun, mundu batera, eta izan ere, ba, orain arte Euskal Herrian, oso garrazki gutxi ezagutu izan ditugu, batez ere kostaldean daudenak, barne aldean apenas izateak aurlea, ez du esan nahi bat ere ez dagoenik, eta gaurkoan proiektu bat ezagutuko dugu, Garatamendiko proiektu ezagutuko dugu, horretarako Biolburreko bikide, batetik Leire Ibarretxe, eta bestetik Mirene Begiristain, ongi etorri bioi. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Tira, aipatu dugu Garatamendin zentratuko garela Getarian, Gipuzkoako Getarian sortu duzuen proiektua da, eta bertan badute besteak beste garrazkiek lekua ala. Mm-hmm. Bai, hori da, Garatamendi Getarian, Getariako udalerrian kokatuta dagoen lurreremu bada, eta bueno, proiektu horretan kide desberdinen artean garatu dugun proiektua dago, eta garrazkiaz gain ba, landare aromatikoak, erleak eta baso eremu baten kudeaketan ere bagabiltza. Nolabait lau eremu edo lau arloko proiektua da. Eta bueno, ba, garrazkiak hartu dute momentu honetan edo dute ba espazio handi bat. Espazio handi hartu dute. Hala ere, horren aldeko autu egin duzuen non baitetik, ez du esango Getarian gehien ikusi daitezkenak limoi ondoak direnik, zer lelata egin duzue garrazkien alde, edo ze aukera ikusi dizkiezue? Bueno, hori Mirenek erantzungo du, hobeto, eh? Bai, bueno, gu bagenbiltzan edo bagentozen ba, urte atzetik ba, bueno, beste esperientzia batzuetatik, gehiago baratza probatu izan dugu ere, ez, ogila egiten, leno komentatzen gendun. Eta, bueno, ba, kolektibo, bueno, lau pertsonako taldetxo bat elkartu ginean, eta bueno, ba, gogo etatik ere, ez, sortzen da aukera hau. Hasiera baten gehiago askinean landare aromatikoekin, beste kide batzuekin batera, baratzazain batzuekin batera, eta bueno, ba, Garatamendiko proiektuaren osotasun hori lantzerako orduan, erleak ere bageni ditune begiz jota, eta horrekin batera, ba, beste biolurkide batzuen esperientzia ezagututa, ba, garrazkiak ere izan zitezkela aukera bat ikusten gendun. Gaina ulertuta, Euskal Herrian elikadura burujabetzari begira ere frutagintzan, bueno, ba, utzunea handia dugula, eta esaten zen duen bezala, ba, negu partean ere, ba, bueno, ba, aukerak ematen zitula, ez? Orduan, bueno, ba, pixka bat gure gogotik, elikadura burujabetzari begira, proiektuaren osotasuna ere, ez, dibertsifikazioa eta osotasun integraltasun bat ere plantatzerako orduan, ba, ikusten gendun, ba, zirela, bueno, pues, aukera bat, eta ordu mundu bat irekitzen da. Bai, utxunea aipatu da, eta bada utxune bat, negu aldean ez dagoelako frutarik, oro arrez direlako frutak asko lantzen Euskal Herrian, nondi dator utxune hori? Bueno, ba oso komplikatua da Euskal Herrian iparre isurialdean, Kantauri isurialdean fruta ekoiztea. Gainera gaur egun dauzkagun ba, balioen artean kontutan hartuta, ez, ba, presio bajuko fruta izaten da, kontsumo aldetik oso fruta homogeneo eta perfektu eta landu izan da, eta kontsumitzaileak hori eskatzen du, variedade jakin batzuek, eta justu ipar isurialdean ez dago kultura hori frutana, ez? Aparte, bueno, orografia oso komplikatu edala, sail berdinak ez dagoela eta ezin daitekela behar beste mekanizatu, orduan, bueno, da
sektore bat oso komplikaua. Eta utxune badago. Guk tiratu izan dugu asko jota Nafarroatik, Nafarroko hegoaldetik, agroekologian, baita ere utxune hori dagoelako, ez bakarrik, bezero arrunt batentzako, ero supermerkatora joaten den batentzako. Eta hemen oso komplikaua da. Profesionalki oso jende egitxi bizi da fruta zaintzatik, ez bada sagardotegia daukala, edo txakoli mundutik ez bada, ba, zaila da. Ero produktu elaboratu bat izango den hortara agian gehiago zuzeneko... Bai, hori da, hori da. Eraldaketa horrek ematen dion balio erantzi horrek ba, albideratzen du ekonomi hori posibil izatea ez, baina ba, bestela freskotan eta saltzeko, ba, zaila. Orduan pendiente daukaguna asignatura bat da, eta hortxe gabilt. Batez ere formazio bitartez, bisitak, formazioak, informazio elkartrukatzea, ba, hortik gabilt. Hori da, beste puntu interesgarri bat, izan ere, alako proiektu bat abiatzerako orduan, nondik abiatzen da, edo zein da oinarria, ze referentzia baliatu dituzue, hemen zerbait ikusi dezaket, baina ez, non oinarritu zarete? Bueno, ba, tradizioan dirik ez dago, ez? Naiz eta, bueno, kostaldean egon izan dan garrazkiak egoteko ohitura minimo bat, ez? Esaten da, ba, Ingalaterrako ontziak adibidez, itxaso barrenera abiatu aurretik pasatzen zirela, ez? Eta Hondarribitik, ba, Muskizeraino behintzat, bazirela zidrikoak, nez eta txikiagoak, eta garratzagoak eta izan, baina, bueno, vitamina ebilak eta hori eskorbutuari aurregiteko, eta bazegoela, ez? Zera hori. Eta estimatua izaten zan hemen, ez? Gerra hostien adibidez laranjak, Gabonetan jasotzea, eta adibidez Mutrikun badago auzo bat, laranja auzoa izena duena, eta bueno, horrelako erreferentzi batzuk baditugu, eta ikusten da kostaldeko etxe askotan badagoela, ez? Ba, Limoiondoren bat, ez? Oso ohikoa izaten da hori, baina ja ekoizpenari begira, ba, gutxillo, eta horre biolurkide dane, bueno, ba, Ekoalbarazeko proiektuan, Juan Marreke bere aitaren gandik, ez, jasotako balandaketa ja urte batzutakoa bazun, eta, bueno, ba, hortik adibidez, ikasi dugu, barietaten inguruan adibidez, dexente, ez. Eta gero, ba, bueno, ba, IH kolektiba bezalako proiektu akere, ematen, ez, ba, parte hartzen dugunean eta artikulatzen garenean, ematen du aukera beste lurralde batzuetako ere esperientziekin, elkartrukak eta sortzea, eta hor, ba, Murtziako beste proiektu batzuk, ez, agroekologiaren ikuspegitik ere lantzen ari direnak ezagutzeko aukera izan dugu. Eta bueno, ba, horre, bueno, ba, patroiak, varietateak, beste elementu batzuk ikasten joan gara, ez? Eta, bueno, erreferentziak ez dira asko, egia esan, baina, bueno, apur bat hoiek izan dira, eta ba, horren bitartez jakin izan dugu, ba, bueno, ba, Frantziar estatuan gertu daukagune ba, mintegi baten berri, eta ua ere esagutzeko aukera izan dugu, aukeratzerako edo erosketa egiterako orduan arbolena, bueno, horrelako batzuk, baina hori, ez ugari ere. Ez. Eta bueno, gure inspirazio iturri nagusia Ekoalboraz izan da, ez? Bai, hori da. Antze daukate zitriko sail bat, ez dakit esaten 1500, 2000 metrokoa eta gozada bat da, porque ja heldutasunera heldutako arbolak dira eta bueno, daude frutas beteta. Pentsatu daiteke agian aipatu dugu etxeatarian eta Limoiondo bat izatea. Gaur egun nahiko ohikoa dela esan daiteke, izan daiteke babesago dagoelako etxe aldamenean edo gero ez dira ikusten esan bezala lursailak zitrikoz edo garrazkiz bai, osatuak, babesagatik da edo... Bai, nik esango nuke zitrikoentzako faktore limitanteena hemen dala hotza. Eta batez ere, ba, komentatzen genuen atzo Mirenek eta biok, ez hotza, bueno, bai landaketa egiten duzunen, lehengoko bi urteak, ba, pixka bat klabeak dira, izosteak ez dituzte ondo aguantatzen, eta lehengoko bi urte horrek dira, ba, babesean ipintzeko eta oso garrantzitsua da, bai pareta baten kontra ipin edo ez dali. Eta, bueno, normalki landareak aurrera joko du, baina gero, ekoizpenean, ba, izoste batek daukan loraldia bertan bera laga dezake ez, eta ekoizkortasuna baita ere. Orduan pixka atotza da, nik esango nuke limitanteena. Bai. Gero badaude beste limite batzuk, esaterako euri gehiegia, edo entxarkamiento, uraren entxarkamiento hori,
baina nik hotza jarriko nuke lehenengo plano batean, ez? Bai, eta orduan hemen, ba bueno, lehengo urtean egin genuen lehenengo landaketa, eta hor pasa zuten lehenengo negua, nola baita esateko, eta bueno, esan beharra dago ere, guk egin dugula apostua hiru la urteko 6-7 urte bitarteko arbolen alde, nolabait ez ditugu txiki-txikiak ekarri, pixka bat handixeagoak, ba nolabait ere horrei erantzuteko, eta baita ere, ba bueno, ba ekoizpenean ere sartu alizateko frutarbol hoiek ere helenago, ez? Agurago. Eta hola, baina bueno, lehenengo negua ondo pasa dute, naiz eta bueno, varietate jakin batzuk akaso gehiago sufritu dute, eta hoiei begira bigarren urte honetan egin dugun landaketan, ba hori kontutan hartuta varietate jakin batzuk, ba bueno, ba eremua ere ez talako homogeneoa, landatuta dauden eremua, eta bueno, ba pizka babesago diran dan leku baten, ba hoiek ipini ditu, baina gero faktorea kontrolatzea batzetan zaila da, zen haizea ere ez dute gehiegi maite, eta haizea aurten hegoaldetik sartu da asko, eta gure lur saila Garatemendi hegoalderuntze berez hori oso ona da, zen basaten zuna Leirek, ez? Entxarkamentua zaie gustatzen, eta lur drenatuak, ez? Naiz eta ura behar duten, urre ba, demanda hundiko ekoizpena da, baina drenatua, ez, lur drenatuan, eta bueno, egoalde eruntzegon da lur hori, ba, aguro lehortzen da, edo, bai, badute, badauka zaugarri hori, baina egoaldetik sartu da haize asko, eta haizeak ere, ba, astintzen ditu. Eta orduan, ba, bueno, batzutan, saiatzen gara, ba, hotzaren faktorea zaintzea, urarena, baina gero dator haizea, eta, bueno, badaude elementu asko, ez? Beti dago sorpresaren bat. Bai. Etzarete, aspertuko. Koixkorrak landatu dituzu, arbola koixkorrak, eta lehen urteetan behintzat begi handiz begiratzekoak, zenbat urtera espero daiteke alako zitrikoek edo ba, fruituak ematea, edo behintzateko izpena bere heldutasunera heltzea? Ba, esaten dabe liburuek eta dituek 10 urtera edo izango litzatekeela ja ekoizpen formal bat emateko adina. Gehiago ere bai, eguke elko albora zen ikusitako arbolek zenbat urteko dituzte, 25 edo hortan bai. Eta di arbola mardulak eta arbola batek eman dizazuke 200 kilo limoi, adibidez. Dira oso arbola eleganteak. Baina bai. Hortarako pixkatxo bat falta da. Bai, pentsatzen dugu oraindik an 3-4 urte behintzat ba ekoizpen maila ertain batera behintzat iristeko, baina bueno, bitartean bueno, asko ikasten ari gea, gainea ba bueno, ba esan dugun bezala Garatemendin beste ekoizpen batzuk ere baditugu eta bueno, ba proiektuari ere usteko ba ondo dator, frutagintza sentzu horretan batzutan lehenengo urtetan ba mantenu lana gehiago izaten da eta bueno, ba beste ekoizpenak ere ba ikasteko, eta bueno, ba, bere osotasunean proiektuari eusteko ere aukera ematen du. Zalantzarik gabe, bueno, arlo ekonomikoa agian ez dena erakargarriena lan egiterako orduan, baina ezinbestekoa ere badena, eta proiektuari hortik ere eutsi dakiokena, ikusi duzu edo badukazue asmonik ea gainontzeko proiektuekin, bai arle zaintzarekin, basogintzarekin, barazkiekin, ze harreman izan dezaken, ze ekarpen egin ditzazken, bueno, aniztasun horretan. Bai, bueno, proiektuaren oinarri nagusietako bat, naiz eta bidera, ekonomikoki bideragarria izatea nahi dan, proiektu agrodiverso eta biodibertsitate handiko proiektu bat eta gozamen proiektu bat izatea da, ez? Bai. Orduan, bueno, ba igual eman korrena ez litzateke izango garrazkia jartzea jakin gabe nola funtzionatuko duten. Baina oso ondo komplementatzen da proiektuaren beste hankekin, ez? Orduan hortik doala uste dut. Ba, egin dugu bideragardasun plan bat 5 urtera eta bueno, ba frutagintza kasuntan garrazkiak, ba bueno, ba ez, ba hondekan tardatuko dute ematen. Bitartean ba bagabiltza aromatikekin, infusioak eta sukalderako pizgarriak eta arle zaintzatik ere ikasten. Eta hor badago ba asmo bat bai erle eta bueno, ba, estian garrazkiekin ere pixkat jolasteko, hor sartzeko iguale aromatizatua izan daitekeen estia, eta
Eta bueno, asko esperimentatzen ari gara baita ere infusioetan eta mm-hmm. eta hor badago asmo bat ere ba sartzeko zitrikoen zapore hori, ez? De hecho, lortu dugu jengibrea ekoiztea eta hori oso pozio de horrekin, Euskal Herrian jengibrea ekoiztu dugulako eta hori ba jengibrea ta limoia, ez? Askotan asko gozatzen dugu horrekin, ez? Proiektuak badauka eredu mistoan gabiltzanez proiektu kolektibo honetan, ba bueno, ba argi daukagu ba bakarrik hemendikan biziko bagina ba claro eutsi behar diozu proiektu batei ba bideragarri izan arte ba urte batzuk eta hori mm-hmm. bueno ba oso zaila izaten da, ez? Hori edozein proiektu bat martxan jartzen duenean badaki. Bueno, gu mistoan gabiltzanez ba ematen digu beste margen bat, ez? Ba denbora bate itxoiteko, ez? Eta esperimentatzeko gehiago. Orduan ba bueno, ikusten dugu 5 bat urtera hortik ba bueno, ba bi jornada erdi, jornada oso bat edo gure asmoa bada, ez? Gutxinez hori sortzea daukagun lurreremu horrekin eta bueno, ba bai erle zaintzarekin, garrazkiak hor nahastea eta baitare infusioetan asmoa hori da. Bai. Ari gara garrazkiak hola orokorrean aipatzen, baina horren mundua egongo da, varietate mordo bat dago. Ze varietate dituzue behizkota? Izango da, gainera bakoitzak ezaugarri desberdinak izango ditu, edo baldintza desberdinak behar dituen ezkero, izango dira batzuk egokiagoak ikusiko direnak ba, Kantauriar kostalderako, hegoaldearako, zeinekin zabiltzate eta bueno, aurkezpentsu bat egiteko? Bueno, ez dago infindua, agronomikoki, nekazal arlotik, ze baritate egokitzen diren hobeto eta zintzuk ez dakagu esperientzia hori. Orduan, bueno, ba pixka bat gehiago izan da, aukeraketa bat, kontsumo herrikoia aipatzen genuen lehen, eta orduan oinarrizko kontsumitzen ditugun garrazkiak ipintzea izan da, ezagunenak diren baritateak, ez, laranjak, ba, danontzako ezaguna diren, Nabel Late, Valencia, oietxek. Gero limoiak baita ere, lau urtarroetako limoietara jo dugu. Eta meierra. Bai. Meierra eta eureka. Bai. Eta ba, gero mandarinak baita ere, ba, bueno, ba, oikuak direnak ez, ba, satsuma batez ere, uste dut. Hernandinare bai. Hori da. Eta bueno, eta gero ja ba kapritxoren bat, ez da? Eta igual usaintxuagoak edo aromatikoagoak diren garrazkiak ere sartu ditugu. Bai, konbaba edo, ez, ba kabiarra deitzen dan hori eta eta baita ere ba mano de budaren bat ere sartu ditugu gehiago hoiek ja esperimentatzeko eta ikusteko ere nola egokitzen diran, ez? Eta bueno, dagoeneko hor ikusten da, ez, batzuk hobeto egokitzen direla, adibidez, ba kabiarra hobeto egokitzen da mano de buda bat baino. Bueno, horre bueno, ez dugu hainbeste fokoa hor jarri, naiz eta bueno, horrek ere erakutsiko digu. Dena den hor igualgakoa Euskal Herriko ere kontestu honetan da patroia. Ez, komentatu izan dugu, ez? Patroien aukeraketa, zen patroiak ematen dio gero, ez? Frutarbolari ere, bueno, ba, nola egokituko dan, edo baldintza batzuri aurre egiteko aukera. Eta ze patroi izango lirak egonenak? Bueno, hori beste mundu bat da, eh? Orduan guk jo genuen ekoalborazen esperientziatik edan da, ba, erabaki genuen Frantziako mintegi batera jotzea, Dufo mintegia, Monde Marsan saluan dagoena, eta are pentsauta ekoalborazen hain ondo ikusten genitu arbolak, hain mardul da, hain polit, ez da, ba, ondo gokitzen zirela bertara, eta berak han lan egiten duegu Volca Meriana patroiaren gainean. Patroi hori ondo gokitzen da lur azidoagoetara, temperatura bajoagoetara, eta indarraldetik ba, ertaina da, orduan, bueno, pentsatu genuen, ondo jungo litzateke. Bai, eta bertan horreko albarazen mutrikun dago, eta ikusten da nola, hegoaldeko frutarbolak ba hauek, ez? Frantziatik etorritakoak baino, bueno, ba ez dutela hainbeste porte hartu izan. Eta esperientzia horretatik jo dugu gehiago iparraldera, hegoaldeko arbolak ekartzera baino, eta patroi honetakoak. Hori da. Barietateak ere morloska bat aipatu dituzue, budaren esku egiturikoa, kabiarra, horiek gero kontsumitzeko badago kulturarik edo, bueno, nola kontsumitzeko egitura dago? Bueno, ba hori, ez dago, eta guk jo dugu horregatik oinarrizkoak dira noietara, ba bueno, gure ikuspegia dalako, ba esan bezala, ba daukagun utzune batei erantzuteko eta bertako fruta kontsumitu alizateko.
Gero, bueno, ba, beste haue, ba, kabiarra, edo budaren eskua, edo haue gehiago ibiltzen dira, ba, gastronomia, mm-hmm. ba, bueno, ba, ez dakite, ba, konkretu haua, edo adibidez, budako eskua erabili izan da egiteko koktelak. Bai, koktelen munduan erabiltzen da, oso aromatikoa dalako, eta bueno, esaten dute munduko koktel txapelketan irabazizunak hori erabilizuela olako osagai sekreto bezala, eta bueno, hartu du olako zera bat, ez? Da gero oso bitxia da, bere forma, eta deigarrile da, eta hola. Eta kabiarra da baita ere, ba, plater berexietan, eta ez, jatetxe, ospe handiko jatetxetan erabiltzen da, ez, akompainamendu bezala, eta gero prezioz ere oso garestia, ba, kiloa igual, 80 euro balio du, edo bueno, en fin, ja beste ze batzutaz. Ari gara, eta orduan, bueno, gu jotzen dugu beste termino batzutara. Bai. Hori da, eta gero aromatikoak direnetara, bai infusioetan, ba, ez da gitaroma hori lortzeko edo osatzeko. Bai, zen batzutan ere gaina, ostoa ere erabileike. Badago varietatea, bai. Eta adibidez, konbaba varietatea, eta Tailandian erabiltzen dute ostoa, hemen erainontza erabiltzen dugun bezala, erramu erabiltzen dugun bezala, ba, ez, ba oliaskoa, edo beste batzuri botatzeko, ba, beraiek ere erabiltzen dute osto hori. Eta egin izan ditugu probak, pizgarri bezala ere sortzeko, eta postreren batzuk ere egin ditugu ostoiekin, eta gila esan ematen diolako zitriko, ez, garrazki, zapore eder bat freskoa gainera. Eta ostoak berak ematen ostoak dio. Ostoak berak, bai, hori da. Pentsatzeko litzake agian ostoa izan da gozoago edo ingo duena, fruituaren antzeko zapore izaten du? Bueno, ostoa jan ez da jaten, baina infusioetan atera leikioke dauzkan olio esentzial horrek. Hori da. Pentsaizu bergamota adibidez, zitriko bada, garrazki bada, eta bergamotaren ostotik ateratzen da lurrin hori edo fragantzia hori, ez? Erosi beharko dugu alambike bat. Urren gurratxa. Bai, hori badaukagu begiz jota, alambike bat. Bai, aromatikoentzako, bai, zitrikoentzako, baina, klaro, alambiketan behar duzu kopurua handia, benetan, eta bueno, igual hidrolatuak ere egin daitezke, eta zentzurretan hortik jo, baina, bueno, aukera bai, bai, bai. Kilo bat kabiar limoi salduta, uste dut agian ekonomikoki emango lizueketela, Bai, bueno, ez da inerrez izango, hainbeste saltzea. Bada, eta aipatu dugu lehen ere, agian, kostaldean, bai, navigazioagatik edo arbolak izan direla, hegoaldean gutxiago ezagutu ditugu, Euskal Herri hegoaldean ere izango dezakete etorkizunik zitrikoek? Nik ez dut uste, hotzaren gaitik. Euskal Herri, Kantauriari zuri aldetik bera, izotzak asko agintzen du, eta bueno, aipatu dugun patroi horrek, volkamediana horrek, suposatzen da, aguantatzen duela, bueno, bastakit, minus, amazazpi, edo minus, temperatura oso bajuak, baina patroiak berak, varietateak edo txertakak ez du horren beste aguantatzen, eta esan dizu edana gainera, agian izostuko litzateke, edo dauzkan lorea galdu orduan. Bai, ekoizpena etengo litzaiok. Hori da. Ikusi genuen, bisita batean, laranjondo bati nola ipintzen zioten, kalefakzio sistema bat, ostaje guztiaren inguruan nola jarrita, argiak izango balira bezala, ba, izostea dagoenean, berotzeko, baina ez da plana, hola ibiltzea. Bai, teknologiaren gan zenbaterak inoko fedea jarri behar lehen ere, zelako... Bueno, eta elektrizitatea murrizten gabiltzen ontan, ba... Bai, hombre, egiro... olako bat egido jarri aldiozu zeren ere badago itura, ez, lorontzitan ere, ez, bueno, ba, jardineritzan edo erabiltzen da, lora zaintzan, ba, ikusgarriak dira, eta bueno, ba, ordune olako batean zegoen ura, bai. Horretzen duzu, bai. Eta alako galdera amesti utopiko dozaki eta gian kontrako bidea ere izan dezakeena, klima aldaketa datorren honetan, bueno, bai, ira, ez, esaten dutenak, hegoaldeko hainbat lurraldetan, Espainia edo penintxulako hegoaldean adibidez, ekoizten diren gauzak, urte batzuetara ez dutela emango, horrek pentsatzera ekartzen duela, ba, pixkat iparraldera egingo dutela espezie horien biziraupenak. Bai. Izan daiteke, Euskal Herria horretarako... Bai, hortik doa, ez? Bai, hombre, guke beti aipatzen dugu ur behar handiko ekoizpena dela. Mm-hmm. Arboletan inbertsioa egindan moduan, ur sisteman ere, eta ur sistema bermatzeko, zen, bueno, egola urtengo uda,
nahiko euritsua izan dugu, baina aurreko urtea, lehenengo landaketak egin genitu nian, oso uda lehorra izan zan, eta ureztatzea izan zan lan handia. Eta ordun ur sistema bat montatu dugu ere ez, eta ur behar hori esaten da, 1500 litro metro karratuko beharra badutela modu jarraitu batean, ez golpetik, eta bueno, euri eta ur sistemarekin elikatu behar dana. Eta claro, ba, ikusten dugu, zenolako lehorteak dauden beste lurralde batzuetan, eta horrek asko markatuko du. Baina, bueno, klima aldaketak ere beste elementu asko ekartzen ari zaizkigula ikuste dugu, ez? Ba, izurriteak direla, ez? Aldaketa klimatologiko oso bortitzak, orduan lehen osaten genduna, ba, ura bai bermatu behar dugu, gure esku dagoena hori, baina beste elementu batzuk... Agian bestelako babes batzuk ere pintxetu beharko direla, edo, bueno, hien ez du dela hain bide zuzena izango, ez? Ba, Bueno, hemen bentaja batzuk baduzkagu, Ura bastante aseguratuta daukagu, kenduta, ba hori, udako abuztu iraileko bitarte hori, egoten dela urra eskasia bat, baina bestela uran aldetik gehiagik eta dena eukiko lukete. Baina, Mirenek esan duen bezala, ja, agertzen hasi zaizkigu, ba, intsektu batzuk, ezagutzen ez genituenak, eta temperatura epeltzen doian einean, ba, intsektuek gora ingo dute. Bai, orduan, bueno, ba, egokitu beharko gara. Bueno, ikusiko du, ea ze latorki egon. Normalean dabilenari tokatzen zaio, anlegia, hasera batean, eta gukeronik ere elkarrezketa prestatzerako orduan, zalantza batzuk izan ditugu, ba, kezka batzuk, edo jakinmin batzuk eneuzkan, baina behin horiek lantzen hasita, gauza jakina da gehiago sortzen direla. Zuei galdetuko dizuet, zer laukagu zitriko ez, garrazki ez ikasteko edo? Bueno, guk dena ez. Bai, pila bat. Bai. Irikitzen da, baleno esan duguna ez, mundu bat ez. Gai asko begiratuta, gu patroi bat aukerak eta egin dugu, baina beste aukera batzuk eraztertu aldira, barietaten inguruan, hoien erabilpenaren inguruan, ez? Ba, proiektuko beste arloekin ere nola landu, etorri daitezken, ez? Izurriteekin edo hori nola orekatu, egia da, dibertsifikaziora jotzerakoan, ba, proiektua ere erresilentiagoa ere egiten dula esaten da, ez? Zen nola baite, bueno, ba, ekosistema komplexuago bat eraikitzerakoan, ba, orekara jotzeko ere aukera gehiago daude. Eta orduan, ba, bueno, horrek ere lagunduko digu, eta horrei begira ere ba gaude, ez? Ba, si vegetal desberdinak, loreak, eta, ez? Ba, intsektu edo gertatu daitezken hoiei, ba, zehatzeko baina daukago ikasteko, pila bat. Bai, eta pixkat alerta puntu hori ere badaukago, ez? Eta bai. Horrela gabiltza, ba, osto batean mantxarraro batzuk ikusten dituzela, eta hau zeizalik, eta bueno, analisiak, eta guazen begiratze da, ez dakit zer da, tinor. Bai. Ikasten, noski. Bai. Segi ezazuela ikasten, guk zuen bidea jarraituko dugu, eta ikusiko dugu, ea, hemendik aurrera etxe onduetan, zenbat limoi ondo, zenbat budaren esku eta alako topatzen ditugun, ba, erne biliko gara. Eskerrik asko bioi. Eskerrik asko interesagatik. Eta zuei ere eskerrik asko entzule gurean izateagatik, eta badakizue gaurko saioa ikusgai izango duzuela Bizi Baratzea atarian eta baita argia.eus atarian ere. Gaurkoa, onaino, datorren erarte, aio.